bigarren indar politikoa eta hirugarren indar politikoa uztailean hauteskundeak egitearen aurka dago. Uste dugulako hemen badirela beste motatako krisi eta urgentziak. Uste dugu jendeak ez duela urgentzia urnetara joteko, baizik eta dituen arazo sozioekonomikoi aurre egiteko. Gaur jendeak segurazki espero beharko lukena izango zen alderdi politikoak, sindikatuak, enpresariak eta herri honetako indar guztiak horretara dedikatzea. Baina zoritxarrez inposatu da interes elektorala eta beste motatako interes batzuk. Eta orduan zentzu horretan gu gaur esatera gatoz, hemen interes horiek nolabait ere inposatu egin direla eta hemen hauteskundiak direla batzuentzat lehentasunezko gauza bat. Uste dugu hori arduragabekeri izugarria dela. Jendea ez dagoelako hauteskundetaz pentsatzen, baizik eta bere komertzioa, bere lanpostua nola ziurtatuko diren ikusten. Beraz, bueno, hau antzarki bat izan da, gure ustez. Hemen erabaki hartuta dago eta hartuta zegoen. Eta kuriosoa da ikustea, soilik alderdi politikoak deitua garela hauteskundei buruz hitz egiten. Guk ikusten duguna da hezkuntzan sekulako arazoa, osasungintzan sekulako arazoa. Pandemiaren inguruan gure ustez jarraitzen dugu pentsatzen oraindik larritasun egoera bat badagoela eta bukatzeko bakarrik gauza bat seinalatuko dut. Alarma estatu batean konbokatuko dira hauteskundeak eta lehendakariak egindako dekretuaren bigarren puntuan bere disposizioan esaten zuen hauteskundeak konbokatzeko dagoen emergentzia sanitarioaren dekretoa altxatu behar dela. Dekretoa ez, emergentzia sanitarioa altxatu behar dela. Beraz, gure galdera izan du da hori horrela egingo denero ez, eta ematen du, ba hori egiteko hori egingo dela. Gure ustez, jendeari gero ardurak eskatzea, jendeari exigentziak egitea, eta momentu honetan norbait pentsatzea, herri honetan, hiru probintzia hauetan posible dela, emergentzia egoera altxatzea, gure ustez arduragabekeri izugarria da, baina lehendakariak du ardura, lehendakariak du potestadea, lehendakariak du legitimitate osoa hartzeko erabaki hau eta bere ardura izango da.